udako misioekin hasi bergean lehenengo egunen, eta kale ikeare, epelak entzun marko itxu. Ze, hartzen aldo telefonoa. Ez taldurari gabe dago. Hemen egon beharko litzake. Ja, bueno, agian berando egingo zitzaion da, bueno, nik azalduko diote misioa, Ez da pentsatu ere, hartuta deitu berriro. Vale. Ara, Josema, bideo bat bidali dit. Bideo bat? Bai? Epa, bikote, zemuz, marinadorretik harinatzaizue. Lasai, lasai, dena ondo lotuta utzi duteta, Ni oporretan daun bitartean, ordezko fin bat bidaliko izuet, bai? Sekulako tipoa, jatorra, langilea, erabateko profesionala. Berehala iritsiko da. Eta bada beste sorpresatxo bat ere, ikusiko duzue. Bueno, zorte hon misioekin eta laizter arte, aio! Ordezko bat? Eta zein izango da sorpresatxoa. Futra bat. Eta giri itxuradun tipo profesionala hori alda. Ni ofizioa, erakutsi beharko diazue. Baietz uste dut. Ahora que está así, Kaixo. Ez dakizu ze poz hartu nuen Andonik deitu zidanean eta uda osoan jan eta edan egin banuela. Hori niretzat paraisua da, lana ez paraiso. Bueno, paraiso, baina oso lan serioa da, gastronomo eta detektibe lanak uztartzea, Gogorra, lana, barkatu bai. Gogorra, hau, serioa. Horregatik erosi unik food truck hau. Erosi? Baina hau, zuk erosi, zure poltsikotik ordaindu alduzu. Bai, gizona, nik karabana bat erosi nahi non, baina esan zidatenean eunea etorri banula, esan non, hobena food truck bat. Horrela, showa sukaldean egingo dugu. Show-kaldean. Show-kaldea? Bai, gizona, sukalderiak eta ekarriko ditugu, hemen egingo dituzte pintxok eta erki pasako di gizona. Ei, zenteatzen, ostras. Aizu, eta gauza bat, misio sekretori. Zein da gure misio sekretori? Bueno, begira, gure misio sekretua zera da. Udako pintxorik onena topatu behar dugu, eta oraingoan Donostiaren erdialdean. Donostiaren erdialdean, ni sukaldari oso ona ezagutzen dut. Ekarri telefonoa. Ez, lasai, zuzu, adi errepidiari, mesedez. Bueno, vale, lasai. Me cago en la leche, Rusia! Zer gertatzen? Gauza importante naztu zaiteta. Mikel naiz. Apa, txabalote. Ederki, Mikel. Gango naiz, aurrea. Segi. Edarte! Aio! Baina ezagutzen alduzu. Bai. Ertzaintzaren kotxea zen, Mikel. Berdin da, simpatiko izan behar da. Simpatiko. Bueno, ederki geratu zaigu txiringitoa, Qué preciosidad, ya lo creo, oso polita. Bueno, oso ondo. Orain San Martin azokara joango gara, bertako produktuak ikusi eta gero arratsalde partean gastropotera joango gara, bai? Ederki, baina zer, kriston bero egiten du. Txapuzoi bat kontxan, posible alde ulenotikan. Ez, badakit hondartza bertan dagoela, baina ez, Hau izango da gure kanpo basea, ulertzen? Mikel, baina non sartu ote dago? Hau kate motzean lotu beharko dut bestela. Bueno, mazen, San Martin azokara.
go to the beach. Okay. On the beach is very important that, agua. A lot of It's very hot to Donosti, the beach. Asko eran behar da gure, bai. Bai, asko era berda. Asko eran behar da, ezta? Bai. And eat, what do you eat in the beach? Eat fish? Fruit. Frutas. The melon, udaras, the pear. Okay. It's beach. Venga, adelante, aurrera. Zutienok aurrera, ondartzera, venga. Para, oso, venga, ondartzera da. De marcha. Venga. ¿De marcha? Venga, goze. The creme is very important, the creme. Protección tope. Kaixo Arratsaldeon. Zer modu zaude ongi? Aizu galdera bat eta oso erraxena begira, Ikerketa bat egiten ari naiz, aber ze janaria den egokia hondartzara ekartzeko. Ulertu jentzuta. Ensalada, oso ongi. Zuk normalen ensalada katzen duzu? Ez duzu hondartzan bazkaltzen? Etxetikan etortzen zira. Eta, kumea eta oi asko eta horrelako gauzak ez. Baita ere, itzaizu inporta, zu zara artista. Aizu, eta edateko? Zezer fresko. Zerbexea bat agarrabardo bat hori, ez hori geroko. Baita ere, zuk denari ematen duzu, oso ongi dago hori, oso ongi dago. Gustatzen atzaizu pintxo pote egitea. Bai, zein da gehien gustatzen zaizun pintxoa. Hola bat bereziki. Dana, txabala, ni zurekin nahi dut. Aizu, ongi pasa, Nahi atzu krema pixka baten batea edo. Ez duzu behar, bai, ongi zaude hidratada. Ura asko eran, Eta krema asko eman, erregiten dut. Venga, ongi pasa, aio! Hello. I'm one ikerketa, one investigation, what is important to eat in the beach. Fruits, very good. Melon. I like the melons, a lot of melons. Plátanos, okay, manzanas. And a lot of water. Water is very important. Agua, no beer. Agua fría. No beer. Nosotros, we are sports. Sports, okay. Cider, sidra, gero. You like the pincho pote. Hey, one pinching to the fish and drink. Yes, you like? Yes. Poland, you like a lot of now. Venga, apa, equipo. Muchas gracias. Pincho pote tú. Aizu gauza bat ez bazaizu inporta. Kriston beroa dakat, baino bat hartu nahi dut, hemen utzi dezaket arropa momentu batean. Eta zueka lorito, Mila esker guapas, ongi pasa, Ostras, kriston beroa baita. Shoot you right down, take you in my arms. I'm in love with you, love that is true. Boom, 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 boom. I like the way you walk, I like the way you talk. When you walk that walk. Etxo, Kaixo. zer moduz? Egunon, bai. Egunon. Aizu, hemen ikusten dudan, bueno, hau hermosurie, diska batek esaten zuen moduan. Zezen behar nizun, hauek zuek ekoiztutako okeladia edo batetik bestetik Gure egiten ekarritako. dugu almazenetan, batetik bestetik. Bueno, aizu, eta udan nabaritzen dezue produktoren bat gehiago saltzen dela, beste bat baino... Home, gehiago notatzen da, jendia parrilla gehiago egiten du, orduan notatzen da parrilla zaten zela, pues bueno, bai txerri kostilla, txerri iberikua, txuleta gehiago. Ez que ni izan ere udako pintxoaren bila nabil, eta hemen, bueno, nahiko produktu desente ikusten ditu, bueno, udako pintxo horren, bueno, parte izateko, ez da? Bueno, oso ondo.
Baizu, mila esker, harreragatik, Eskerrik asko. Eta sorte hon. Berdin. Jo, gozea ireki dezu, Sergi. Wonder what's cooking at the house tonight? Stew and beans. Turn that station, turn that dial. Kaixo, zure izena? Jokin. Apa, Jokin, Asier. Ikusten dudan ez hemen, aurreko zinatuak eta hemen ere, urdai azpiko izokina danetari duzu. Nabaritzen duzu udan eta neguan alderatuta zer saltzen den gehien, o produkturen bat igual udan gehiago saltzen dela, edo beste bat neguan, o... Ia berdina, igual kanpoko jende etortzen da eta ordai espikoa iberikoa eta gauza iberikoa eta gazta emengoko gaztare bai jendea emateko Eta aurreko zinatutako platera hauek, hauek zuek egindakoa dira, noski? Egunero iteo eta etxean iteo, gerakago behian obradale bat eta denetatik iteo. Eta gastropotean gero zuek ere mene otontzarete eta pintxoak eskaintzen da... Iteo, denetatik, pixkatik. Vale. Jokin, mila esker, Zuri, eta sorte hon. Berdin, venga, ondo segi. Ara. Kaixo, Asier, egunon. Zukeko dizutako garbantzuak aldira, Ez, ekartzen diate. Castilla-La Mancha, die. Dilistak bai, kanpo gadia, ezta? Orain, udari begira jendeak, barazki gehiago erosten ditu neguan baino. Ez pentsa, Ez, Ez dut uste. Gertatzen da gu baratzan gauza gehiena dakagunean, jendea gehiena erosten dula ensalada, gauzak errexak egiteko. Eta gero hotzarekin jendea igual barazki gehiago erosten dula eta sukaldatzen dula gehiago. Vale. Izu, mila esker eta... Zuri bizitan gatik. Sorte hon. Venga, ado, gerte. Hola, Kaixo. Kaixo, Asier. Kaixo, izena? Kenji. Kenji. Zer saltzen duzu hemen? Aquí el puesto de sushi, japonés. Ja. Zer da zehazki sushia? Sushi tiene que llevar siempre arroz blanco, pero preparado para sushi, que lleva vinagres, azúcar, sal y tal. Tiene que llevar este arroz. Ni udako pintxoaren bila nabil. Zu, arratsaldean etorri zaitezke, sushiko pintxo bat prestatzera gure show kaldera hemen Hondartzara. ¿Así? Si me invitas, estoy encantado. Gonbidatuta zaude, Muy bien, muchísimas gracias. Arratsaldean ikusten gara. Nos vemos a la tarde. Oso ondo. Gracias. Agur. Agur. 2 weeks without my lover. I'm in this boat. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon, bai. Aizu, begira, udako pintxoaren bila nabil eta hemen ikusten ditut oso, baratzeko produktu hauek eta zuk ekoiztutako produktuak dira? Bai, noski. Gehienak. Nabaritzen duzu orain uda garaian, aldaketa zer saltzen duzun hau da? Ze produktu jendeak erosten duen gehien, udan? Bai, udan gehien tomatea, letxuka. Ja. Aizuk hauek ez dute normalean, latetan da ikusten ditugun itxura hori, Zer desberdintasun dago adibidez latetan agertzen dien horiek eta hauen artean? Hauek finago diala, goxoago diala, noski. Bale, oso ondo. Mila esker eta sorte hon, Ilarrak... Honek, burura egartzen dit ilarra jatetxea. You know you took my heart and you broke it apart. Mikel,
Ui, Maitena, aspaldiko, zer modu neska? Boio, maske boio. Bai, boio, zu bai boio. Beitu, kriston golpe hartu dut, ondartzan. Ai, badakiza erokeri egiten da. Zatik ez ditarritzen zugatio. Bai, zein mardu ba. Beti saltxetan. Ez ezagutuko fisioterapeuta bat o masajista bat hemen ondoan, Maitena. Hemen bertan, ekilibrumen. Ai, zuk hemen egiten zu lana baita ere? Bai, bueno, inun lana urte askotan. Eta hemen fisioterapeuta Hemen daukazu denetario. Bai. Batez lesioak, eta bueno, prebenitzeko eta denetari daukazu. Ni guantxe hartu da mina. Posible da norbaitekin egotea hor? Oaintxe bertan bada, etxoin zer du da. Oraintxe bertan ikuste ez den okupauta ongo dezula, baina igual pitxin bat berandu xon ez zerbait hartu bitxartean? No, ni hemen ibiltzen ez beti, ibiltzen bezaizu betxe bertan. Hementxe bertan, ezin ez gehiagi bili eta poliki. Zer gauza emakumia? Beti bezala zaude, guapa! Ai! Zu altua, ni txiki da, hementxe. Jarraitxan profiterol egiten. Bai, profiterol men. Hemen txartuko dugu Bai, hemen eseri lasai. Venga, ba. Enkargatuari deituko diot. Oso, ongi. Joana, mesedez, torri pitxin baten. Bida, hau da Mikel. Kaixo, Joana. Aspaldiko lagun bat. Eta komentatu diot igual ostra batzuk hartuko ditxeula. Eta, bueno, ez dakitze mota dituzue edo? Pues oraintxe bertan bederatzi mota desberdinak dauzkagu. Bederatzi mota ezberdinak? Bakoitzetik bana? Nik uste zu. Venga, bakoitzatik bana. Garesti xamarateako zaitu baino, venga. No, zuk esan duzu patzazu, La casa por la ventana. The windows to house to out. To the party, in the flower in the river. Oso, ongi. Ahí ba, hola! Hementxe aurketzen ditugu daukagun ostra guztiak. Guk zein jango dio Maitena, zuk aukerat. Zen ez du esatea, ez dakit, igual ardotxo batekin ozekin akompainatu ezakego. Pues normalean kaba, txampan... Kaba. Mikeli kaba gustatzen Niri zaiola. kaba asko gustatzen zait. Eta Maitenakin en plan romantiko kaba. Bai. Aizu, en plan romantiko jartzen bagea. Barrun badau tokia? Bai, daukagu toki bat espeziala ostrak hartzeko. Bai, ara joango gaba. Ze ongi. Qué romantiko Maitena. Hombre, gu beti izan. Bai, barrura joango orduan. Ni poliki joango nahi izorratuta nahota. Ondartzan. Suabe. Nenikan Joana. Haze itxura, Joana. Kaba, ostrak, nahi duzunean hasi. Ozuk aukeratu Maitena? Ez, nahiago enpeada profesionala. Zuza profesionala da. Zu nahi duzuna, venga. Adibidez, irikeko dugu Gillardo bat. Gillardo? Bai. Ostra oso ospetsua da. Bai? Nongo dau? Bretainakoa. Aiba. Hemen sardeska jartzen dugu, zeren goiko, esaten du ostrarekin jolastu egin behar dela. Kendu eta gero... Bai, baina... jolastuta gero. Aiba. Aizu Joana ez bazizu importa nerea ireki? Karo. Zuri adibidez, hemengoa Eo ostra bat Asturiakoa da. Venga, Asturias, patria querida, ongi. Bueno, jolastu imar dut pixka bat, jolastu. Nik limona de bota dio, Maitena, zuk ez? Igual oin kontaneo. Bai, venga, zuri jarraituko dizut. Bai. Orain hemen utziko zaituztet lasai. Eskerrik asko, Joana. Mil esker, etortxeagatik. Mil esker zuri. Placer bat izan da. Benetan baiet. Bai, benetan. Eta hemen gauden nahi dizuten momentuetan. Bale, Goizeko 8:00 aurrera. Oso ongi, Joana. Eskerrik asko. Agur. A ver. Ni jolastu dut ja. Bota pixka limoia pixka bat. Uy. Cuidao, mis camiseta mojada. Venga, kontuz, Venga, txin, aurre ez dakit horrela egiten baino, venga, ba. Venga. Lasai. Nerviok dira nere ondoan. Gehiago gustatu zain neri limoiakin. Bueno, izu Maitena, aspaldi ikusi gabe urte pila bat. Bai. Goen kale, pelotari, irratine lan egintzen non, guan zertan zabiltza emakumea. Bueno, ibili naiz, gauza askotan, ze aurren naizenen, atzen egon naiz bai. Baina oaintxena itxasontzi baten grabatzen. Euskal Herritik kanpora. Ez da, proba berdi. Lingo, bota dute. Ibon gaztainazpekin. Bai. Oraindik bota ingo deu, zeiaren 9an. Eta, bueno, aigea Euskaldun kostatik, gure beleron batetik bestea goak jendea ezagutuz, Euskal Herriko jendea ezagutuz. Zima duzu, udara osoan. Udara osoa. En bikini, eun osoa. Txiko. Ze ongi ez da? Sufritzen, baina zuri gustatzen zaizu. Kirolaiken eta horrelako goza, ez egun entrenatzaia ere banaiz. Eta, bueno, dena hori batuz. Pues ikusi zure programa. Eskerrik asko. Ikusiko dudik ere. Ibonekin zen bajo, jatorra. Hoixe behar dugu. Bueno, Maitena. Azken trabotxoa bai? Bugatio, bai, zegoen barra aukeu, Bai, ja bai alda ordua, venga ba. Oxe,
Kaixo. Zer moduz aspaldiko? Ondo. Hile bai? Oso ondo, oso ondo. Ze sorpresa. Bai, San Martineko azokan egon naiz, eta hilarrak ikusi bezain laster zure etxearekin akordatu naiz. Etxea, zurea da, eta nea ere bai. Bueno, bai, bakit hemen gonbidatuta nagoela, baina azken fina gonbidatuta, bueno, zure sartzea, bai, zure gonbidatuta sartzea. Lan egiteko etxea. Hori da, bueno. Baina hilarra da zure jatetxea, eta hemen hilarretaz norbait zeo zer baldin badaki, dana baldin badaki zuzara, ez da? Bueno, saiatzen ez, dena jakiten, baina benetan dauka historia handia, produktua da berezia, maitagarria. Bueno, gauza hori da. Denbora gutxian, gauza guzti horiek oraintxe azalduko dizkia zuzune. Maitasun guztia ematen. Oso ondo. Aurrera bai, oso ondo. lan egiteko. Oso ondo. Bueno, Josean, hilarrezen goratuta gaude hemen. Hemen solte edo, bueno, ja behin hemenik askatuta, nolabait, ez? Askatu egin ditugu hemenik. Hilarraren malkoak askatuta. Hau da, esan dizut, lanea etorri bat zehala. Bai. Benetan. Lanean jarriko nauzu. Hombre, noski. Hauen beti egitezan, maien, eta orain nire bain. Maien eserita, eta banatzen hilarran malkoak. Zun nola duzkuzu malkoak? Gozoak? Gaziak, nik ustut gaziak dira. Ba, oso garantzitsua da. Hilarran malkoak dira gozoak. Normalen zenbat egoten dira hemen barruan? Ba, 7, dira, 7. Eta bat duzen, hau zer da? 7 proizi, eta bat produktu batian. Baina berez hemengoa da hilarra edo nunbaitetik ekarrita, etorri zan, hemen ohitura, hasi zan, Parisen. Parisen? Parisen, han jardinetan, Versailleseko jardinetan, hasi zan, lehenbiziko aldia, 17 mendeko garai hartan. Hango lorategian zeuden ja, hilarrak? Ba, hasi zen jaten, eta handikan, etorri zan biarriz bidea, hilarraldea. Bueno, orduan, konta idazu pixkaten, zergatik dira malkoak? Ze nik ezagutzen ditudan hilarrak nolabait handiagoak dira, o, bueno, borobilagoak, abait dira? Malkoa da beti aurretik hartzen dilako, garaiz. Orduan, hau zer da, berdura bat, handitu aurretik, beraz, hilarrak normalen nolakoak izaten dira? Bai, baina ona, hartu, kabiarra bezala. Eta hauan askatzen da, zapore guztiak. Eta hau oso da? Bai, ez dauka egia esan zerikusirik ezagutzen ditugun hilarrekin. Bagozat, zerratik etzatoz gero gu food truck bat daukagu, eta hor Donostin hor kontxa inguruan jarrita daukagu, zergatik etzatoz gaur beranduago, eta han errezeta bat egiten diguzu. Ba, gustura, eskerrik asko. Showkaldean zure zain egongo gara, han ikusiko zu, food truck, pintxopote. Bueno, hemen utziko zaitut hauek zuritzen. Garantzitsua, produktu handia. Oso nik gero arte. Exploded the space and left the true nature's child. We were born to be wild. We can climb so high. I never wanna die. Jode, eskerrak etorri zaren, jakin aldaiteke non sartu zaren. Ikerketa bat iten haitu naiz itxasoaldean. Ikerketa? Josean eta Kenji etorri behar dire bain pintxoak egitera, bala? Josean eta Kenji? Oliver eta Benji bezala? Bai, berdin. Haizu, begira, Kenji ja dagoeneko etorrita dago, begira, hemen bere produktuak daude, ulertzen? Zeitxura, ona, zeko ona. Bueno, eta bide batez, zu katemotzean lotu behar zaitut eta emaidazu zure telefonoa. Telefona, 606... Itxoin apuntatzerik ere balkat. Bi... Ara, hemen, Kenji! Eso! Buenas tardes, arratsaldeon, Kenji. Haupa, Kenji, txapeldun. Begira, hau da falta zitzaiguna, Mikel. Encantado. Kenji edo Benji dau. Kenji. Vale, Kenji, va. Bueno, Kenji, ze prestatu behar diguzu oraingoan? Vamos a preparar sushi, pero se llama nigiri. Ah, nigiri. Dentro del sushi hay nigiri maki, uramaki, hosomaki. Bueno, Kenji, pues... ¿Vamos a preparar? Vamos a empezar. Es muy fácil, ¿eh? Bueno, oso. Fácil para ti, zuretza. Sí. Bueno, azteko begira, osagarri nagusia... Arroz, ¿verdad? Eso es. Arroz. Bueno. Cortar pescado. Hau da, hau orduan arraia da, ze arrai mota da? Hoy he traído ventoresca de atún. Zuk dastatu alduzu inoiz olakorik? Ez, benetan ez. Ba, gaurkoan lehenengo aldiz. Ni txistor pintxok eta horrelako gauzak bai, baina ez da, nire Japoniarra. Ikasi behar duzu oraindik, Aupa, Kenji. Y coger un poquito de wasabi. Wasabi. Aquí pongo. Ajá. Plastilina. Bai, baina wasabia zer da berez? Wasabi, en principio, es como empezó de antivirus. Zea, bai. Nolabait ere arraiek ekar ditzaken, gaixotasun edo, bakteria eta olakok, hoien kontra? Bai. Hau erabiltzen zen.
Ikusten? Bai, esto podría estar en mi ordenador. Beti beteta dago de antivirus, benetan. Ala xuzio, benetan. Bueno. Pero hoy en día sin wasabi no podemos comer bien sushi. O sea, es necesario ya. Ya. Hau nahastu egiten da gero sojarekin, ezta? Sí, pero siempre en nigiri hay que echar un poquito de wasabi. Vale, garbitzeko, ezta? Eso. Vale. Entre arroz y pescado siempre ahí... Un poquito. Un poquito así. Ikusio duzu nola hartu Sí. Bere zitasunak ere baditu arroz honek, ezta? Sí, bueno, arroz siempre tiene que estar a suelto. Más Suelto, suelto bai. posible. Al dente. Sí, cada grano. Ale esté bakoitza, bien, suelte, ¿eh? oso, No es como una masa, ¿no? Ja. Que lleva también vinagre y azúcar y sal. Hori ematen dio, nolabait ere gogortasun hori gero arrozari, ezta? Sí, eso. Y también aquí hacemos un agujerito para hacer como arroz más suelto cuando mete la boca. Toma, hau artista, artista. Es importante. Gero, aho barruan egiten dan sentsazioa da. Baitu zeona. Gero zerbait ikasten dugu. Pongo así la mano. Sí. Y... Ze mugimenduk. Hau pilotari ematen du. Osa, jakin egin behar da hori egiten. Importante... Arroz no rompemos, no apretamos, ¿no? Vale. Suelto. Pero también tiene que pegar a ingrediente. Claro. Esta erraxa. Ez, ni saiatu naizen bakoitzean, geratu zait, arrai alde batetik eta arroza bestetik. Hau bonea. Kenji? Eso es. Venga, tope, chupito, venga, va. Txerrat. Oso. Yo he echado wasabi un poquito, ¿eh? Honea, ¿está? Si os gusta más picante, aquí también puedes mezclar si queréis, ¿vale? Ya está, ¿eh? Bueno, pues oso ondo, orain iritsi da dastatzeko unea, ¿está? Con los palillos, siempre con los Muy palillos. bien. O mano también, Begira, Mikel. si queréis. Bai. Hauek gauza hauek behar bezala dastatzeko, Bueno. palillokin. Badakizu nola hartzen dan? Ez. Begira, nik erakutsiko dizut, Ikusten? Begira, hola hartu behar da, Horrela? Bat, boligrafoa izango bazenu bezala, eta bestea vale. gainean, Horrela? Horrela maneiatzeko, ulertzen? Kakaoa, ez, horrela. Bueno, mondatuko naiz. Bai, moldatuko zea, hartzeko kontua da, hartu, busti, eta Ni ora. saiatuko naiz, eta bestela... Bueno, ni joan beharra daukat, eta zu hemen utziko zaitut, hau dastatzen. Eta begira, jarri jozu, zuk honekin, ondo busti honetan, Bai. Ondo nahastu honekin. Bai, bale. Bueno. Eta zu nola joan behar duzu, ba? Ni beste gauza batzuk egitera, lasai motel. Bueno, eta hemen usten zaituzten. Bai, palillokin, Bai. Hemen, wasabia, Mikel, wasabia. Lehendabiziko, voy a probar primero este, Muy vale, bien. Kenji. Lehendabiziko aprobatuko dut. Aparte de... Eta hau, Igual mano mejor, ¿eh? mano, bai. Ahora que no me ve mi amigo. A ver. Buah, oso una, Kenji. Eta orain nire lagunak esan duen bezala, wasabi, a tope. Pikante alda, bai? Sí. Ni pikante gustatzen zait. Toma, pikante. Me cagoen. Zer de gau gizona? ¿Estás bien o qué? Bueno, Agus. Amaia. Barbara. Kaixo. Barkatu. Ongi etorri. Kaixo. Barbara. Hemen lanean zabiltza? Bai, ate bat irekitzen denean. Bigarren aretoa. Hori da izenburua. Uste nuen. Eta zu zer? Bueno, badakizu, batetik bestea, bueltaka. Baina, antzazteko gogogoz. Bai, hori bai. Bueno, gureaz hitz egin aurretik, kontaidazu, zer da farandula leku hau, nola sortu zan? Bueno, farandula... Mila 1906an sortu zan, edo? Bueno, hortan, urte horretan hasi ginen ideia honekin hasi ginen, ez? Ja, gure ancestroak hasi ziren honi buruz pentsatzen bakizu. Antzerkia oso zarra dela. Eta hemen dago, Kriston Taberna polita, gero daukagu hori, galeria bat, eta mikroteatroak. Eta zer moduz, esperientzia? Oso ona. Mikroteatro egiten? Oso ona. Oso ona? Bai, hasieran pixka urduri,
oso gertu dakazulako publikoa, baina oso polita. Gela txikitan egia esan, eta jende gutxi batzuk hor. Hortxe, hola, kasi hola. Antzerkia, nolabait ere, publikoari zuzendua, inoiz baino beto esan da, ezta? Hoiek ikustea izango dena onena, ez? Eta erakutsi nola antolatuta daukazuen, ezta? Areto txiki horiek. Bai, ni jungo naiz prestatzera. Ai, bale, bai, bere denbora behar. Bai, ikusiko dezuze polita egiten duen. Hale ba, gero arte. Agur, Barbara, sorte hon. Bueno, Amaia, orduan aretok ikusiko ditugu? Venga, pasen. Bueno. Hemenik. Zer leku zabala daukazuen. Handia. Bueno, nola ez, hemen takila dugu, sartu aurretik. Bai, noski. Gaur ez dago gure takilera, orain dago komunian, baina hor dazkazu, hor dago kartelera, eta arratsaldean dauden saioak, eta sesio golfa, gaueko saioak ere. Bueno, oso ondo. Bueno, ja, irrikaz nago, guazen barrura. Guazen, nire. Eta hemen, oso, oea eta guzti, hemen bai gustora. Nahi badezu, egin dezakegu gauza bat, orain pintxo bat hartzen dezu, gure pintxorik goxuena, hori hartuta, junetxera, mozorroa hartu, eta bueltatzen zera, antzestea. Bai, oso ondo. Bai, guazen orduan pintxo izar hori nola egiten duzuen ikustera. Perfecto, guazen. Hemenik? Bueno, zu Miren zara, ezta? Bai. Eta sukaldaria Judit, oso ondo. Bueno, zein da prestatuko diguzuen pintxoa? Bueno, a ver, daukagu baserriko gixigortua, alpalpa kimua, tomatezko mermelada, gero, brigazta, urdaiazpikoa, iberikoa, eta gero, hau da trufazko olioa. Trufadun olioa, eta... Hori da. Bueno, eta prozesua, hortxe ikusten ari gara, ezta? Lehenengo gazta plantxan jarri. Hori da. Gero, ogia xigortu. Urdaiazpikoa gainean jarri. Mermelada ogiaren basea bezala. Bai. Eta gero ja, berak montatzen dudana. Bueno. Eta zuek, nolabait hau zuek burututako zerbait da, edo Juditek burututako zerbait? Juditek burututakoa hau. Bale. Ere pintxo izarra da. Bueno, ikusten dudanez ja bukatuta dauka, ezta? Hori da. Eta, hauxe da. Horrela geratuko litzateke gure pintxo izarra. Ederki. Bueno, Barbarakin eta Amaiakin probatuko dut. Oso ondo. Hone egin. Begiran, zai dauzkat. Hortxe. Bueno, neskak, hementxe farandulako pintxo izarra. Bai. Bueno, Barbara, kontaidazu nolako izan den esperientzia, o nola izaten nahi den esperientzia, eta ze antzeslan... Esperientzia oso ona. Bueno, esan bardet, obran gaudela Inigo Aranbarri eta biok, eta izan dela ate bat irekitzen denean. Eta oso polita, dauka zerbait berezia, dakalako interakzioa publikoarekin. Bueno, hori ospatzeko eta farandularen exitoa ere eta arrakasta ospatzeko, hemen zuen pintxo izarra probatuko du, beraz aukeratu, lau aukera dauzkazu. Hombre, beti urbilen dagoena, ez? Hori etxien hola esaten didate. Beti danik. Bueno, guazen probatzea. A ber. Oso ona. Nasketa da. Primerakoa. Bueno, neskak niz joan beharre daukat. Gauekoa prestatzera? Bai. Mozorroa ekarriko duzu? Nora zoaz jantzita, no? Pentsatu behar dut, esango dizut, bai. Bale. Eskerrik asko, sorte hon bioi. Eta aurrengo arte. Bueno, gero arte, ez? Behatziak aldenero. Bai, hori da. Venga, mozorroa ekarri. Aio. Gero arte. Bueno. Gogoan akana zier, luxuzko lehiaketa dakago. Bai, egia esan, hemen ditugu gure 3 lehiakideak eta bere etxean prestaturiko pintxoak ditugu hemen, ezta? Zuzenen honea, ekarri ditugu. Oso ondo, bueno, honen izango da zuen buruak aurkeztea eta ze prestatu zuen. Hori bai, esan berra dago luxuzko epaila dugula, Xabi Aratzeko, Xabi Zabaleta. Haupa, Xabi, atxaleon, artista! Oso ondo, bueno, aurkeztu zuen buruak eta ze prestatu zuen. A ber, venga. Nere izena nere bada. Aha. Eta, bueno, da ogia zeliako entzat.
Oso garrantzitsua. Bai. Piper gorria, gero patata Egosia eta pixkat frikitua ere. Ara? Eta gero olagarroa. Guazen bigarren lehiakiderekin. Bueno, nire izena Olaz da, eta bueno, nire pintxoa pues, basea ogia daka, gero urdaiazpiko iberiarra, ondoren galeper arrautza eta piper berdea. Bueno, eta gure hirugarren lehiakidea. Nire izena Patxi da, eta ni prestatu dut salmorejo. Salmorejo. Udarakoa proposa. Salmorejo horretan zerbait berezirik sartu duzu edo zure ukitua edo denok ezagutzen dugun salmorejoa da. Tomatea, ogia, baratxuri, oliba olioa eta ozpina. Ba, Xabi, zu preso de... Ba, venga, zaitezke, probatzen. Ez duzu dena jan barrik, Xabi, lasai. Entzun behar dugu epaiak zer esaten duen. Bueno, a ber. Hirurak dastatu ditu. Egia esan da hiruak oso ondo daude, Pena horrela gaudela, hiruak bukatu ditu ditu. Eta hiruak oso ondo daude. Baina igual udaran gaudela, hoberena eta freskoena salmorejo. Salmorejo! Opa, Patxi! Zorionak! Zorionak, Xabi! Zu jarri berari. Begira, ze irabazi duzu. Intxokoteko gure mantala, zu jarri. Txalo banderiz ere patxintzat, opa Patxi! Bueno, egia zan, txaloak irurontzat. Egia da. Arratxaldeon, Asier auge izango zehazo? Bai, motel. Eutxi horreri gizona. Haizu, esan didate, arrautza berezi batzuetan aditu handia omentzara, Asier. Alda? Bai, gizona, baino kabiarrean, euskal kabiarrean. Arrautza txiki beltza batzu. Oidek motel. Euskal kabiarra. Euskal kabiarra. Hortan aditu handia. Bueno, ari gera, bai, ari gera. Asier, nik hori ikusi nahi dit. Erakutsiko aldiak. Hire galderen erantzuna barruan, do? Ikusi beralde. Ikusi berdio. Ozen ba? Ozen ba. Garki. Kabiarra, artista, ikusi nahi nik hori. Bueno, Asier, esan diazu Euskal Kabiarra. Haze nolako bi bitxo hemen. Bai, motel. Esturion izaten dago, ezta? Esturion, bai, motel. Hau zein da, Oxe Miel eta Felipe, o zein da? Ia. Izena baldakate? Bai, latinez bai. A ber. Esturion, hau duk azipenser bairi. Eta hau duk azipenser nakari. Ah, bai? Bai, motel. Diferentzia zer, leku diferenteko, edo bai? Bai, hau berez originario du, Lago Baikal, Errusian. Bai, ba. Eta hau iberikoa ditzen dugu, bineon, Guadalquivir ingurun azitakoa du. Gaur egun, dana ekoiztua jesan. Dena? Ez zute Errusiatik ezerrek hartzen? Batzere. Arritu deneok? Bai. Eske kabiarra Euskal Herrian edo horrela ikustea zaila da, eta gainea Naparran egina, eutxi horreri gizona. Bueno, izu, eske nik iruditzen zait hau nahiko garestia izango dela, ez da, Asier? Batere. Ez. Pote honek, pote handi honek, zebat balioko te du pote handi honek. Bale, hori pertsona normal batek ezin du erosi. Baina, ale txikitan. Baina egia da, kalidadea eta ordaindu inbar dela. Oidek. Eta ale txikitan, jatetxek eta horrelakotan erosiko dute. Bai, txikiagotan ere bai. Hoixe da. Bueno, niri gustatuko litzaidake honen pintxo bat edo probatzera. Esan diate taberna honetan egiten dutela horrelako pintxo bat. Hala aldasia. Bai. Olako magia alkimista bat badugu. Magia egiten Bai, duna. sukaldari alkimista goitakoak. Beitu ez da txarra. Paulari jaga. Deituko jau? Hemengo nagusi alda. Bai, jauna. Ze deitu, esan Paul, etortzeko. nun nabil, torri hona. Ikusiko, honek, zelako... Gai benetan. Paul. Atxaldeon, Paul. Mikel Elizei. Haupa artista. Arrituta neok, Euskal Kabiarra. Bai, ala dek. Hombre, hau giziok horrela ikustea, baina niri gustatzen zaidana da, Paul, añañan. Vale, nahi duken Proba pintxo berezi bat zerbait prestatuko aldiazu. Bueno, zeo zeiten dugu hemen kabiarronekin. Bai. Eta guan, honek ez du entzuten da, egia alda, hain hona alda. Bueno, esango diakeo, probatutakeo. Venga, artista. Asier, mi esker. Bai, zuei, Eutxo horreri eta gora Euskal Kabiarra. Earki, gora. Eta orain, Paul. Venga, ea zer prestatzen Venga, diazunen, gose handikin neoketa. Bueno, a ver, gustatzen izan. Karriko, karriko. Apa, kaixo eguerdion. Kaixo eguerdion, Asier pintxo. Vale, Zu? Mikel. Mikel, oso ondo. Begira, udako pintxo honenaren bila nabil.
Zuek hemen pintxorik egiten duzu, ez da? Bai, noski baietz. Eta zuen ustez edo, bueno, topa taberna honen ustetan zein da udako pintxorik onena? Nik esango nuke izarra, edo gure pintxoen arteko izarra, takotalo al pastor basko dela. Ah? Bueno, eta nola egiten duzuen ikusterik izango Bai, noski baietz, torri nirekin sukaldera. Hemendik? Bai, noski hemendikan. Bueno, Mikel, topa tabernako sukaldean gaude. Bai. Eta hau Jessica da, ezta? Bai, hemen txakagun neska jatorra hau, Jessica da, gure sukalde burua da, topako sukalde burua, eta bera Amerikarra da, Buffalokoa, zehazki. From the United States. Yes. From Buffalo. Sí. From Buffalo Springs. No. No. Okay. Eta gogoratu nola dan pintxoaren izena? Takotalo al pastor basko. Bueno, osagaiak printzipioz... Hortxe dakagu, bai. Orduan behaiek trompoa deitzen da, Mexikon trompoa deitzen dute, txiba forma duelako. Orduan, behan dakagun hau, bai, txerri haragila dugu handa, urrengoa beikon edo panzeta puska bat, eta errezilko sagarra goian. Errezilko sagarra izan behar du? Mexikon pina jartzen jote, mino guk euskal puntua edo kutsua emateko, errezilko sagarra jartzen jogu. Sagarra, hemen pinarik ez da. Hoi da. Oso ondo. Beraz, hor osagaiak baitugu, eta hemen, hau, berez zer da? Ba, hemen dakagu Mexikotik ekarri dugun makina bat, non makina hontan takotalok egiten ditugu. Guk Euskal Herrin artoa iritsi baino lehen, mijoa genuen, non arto hitza zekan. Artoa iritsi zanean, izena eta guzti kendu zion mijoari. Orduan, historia hori kontatzeko, guk iten duguna da nasketa hori. Osa, artoak ez dauka izenik Euskal Herrian berez? Berez ez. Ai la leche. Orduan, horregatik takotalo nasketa hori. Eta Jesek orain... Txerriara gehiagoan moztuko du, ja urrengo pausoaz jarraitzeko, ja izango litzatekela pintxoa platerean jartzez bukatzen. Bueno, historia kontatzen ari zinen, ez da? Eta, bueno, Hego Amerikan egindako bidaien ondoren sortu zen, ez? Topa honen ideia, ez da? Orduan hori, esan bezala hor ohartu zian euskal influentzi asko dagoela Latinoamerikan, Hego Amerikan, asko begiratu dute gure zaporearekin zein osagaiek etorko liateken ondo edo gure zapore puntuarekin. Guacamole saltsa jarri dio Jesek, hain pico de gallo pixkat. Pico de gallo zerekin egina dago? Cebolla, pico de gallo, tomate, aceite de ajo y vinagre de sidra. Azkeni jarri dio sagar erre pixkat. Eta hori dira sagar pixketak, ez da? Bale. Eta pintxoa honekin ja horrela ja prestengo legeke ja jateko moduan dago. Osake hau izango litzateke horrela hartu, ez da? Oso ondo datorkio papertxo hori, azpian izatea. Bueno, guazen daztatzea, izena gogoratu berriz. Takotalo al pastor basko. Eso. Oso. Usatu? Asko gainera. Baizu, honekin, ze edari, ze hartuko denuke edateko? Eusko jitoa. Non txakolina, Sprite eta mentarekin egina dagoen. Hori, egin behar diazu oraintxe bertan? Bale, oraintxe bertan egingo dugu. What's the idea? Yes, congratulations. Thank you. Bueno, Mikel, Eusko jitoa prestatzeko prest orduan, osagaiak... Menta, txakolina, hemen Gipuzkoakoa eta Sprite-a. Bale, eta prozesua mojito baten prozesu bera izango da, ezta? Haizu, eta bide batez hor ikusten dudan mural izugarri horrek zeo zer kontatzen aldigu? Bai, hemen denak daka esan nahi bat. Eta mural hau, hori Judas Arri eta Hondarribiko artistak egin zuen, bai. Gure programan lagun handia. Eta hau izango litzateke gure pintxoarekin gogoratu berriz izena. Takotalo al pastor basko eta Eusko jitoa. Basko eta Eusko jitoa. Menta, txakolina eta Sprite-arekin. Buah, oso na. Fresko. Arriskutsua. Arriskutsua benetan hau udan hartzeko, oso na, oso freskoa eta... Olako bi hartuta... Konten. Dantzatzeko prest. Buah, oso ondo mila esker. Benetan, Mikel, eskerrik asko dangatik. Sorte on toparekin eta etorriko gara. Oso ondo, hemen txegongo beha ba. Ongi etorriak esan gotete. Eskerrik asko, agur. Aio.
Paul, artista, ni badakit fenomeno bat zarela pintxoak prestatzen. Bueno, saiatzen ez. Ni ez dut sekula probatu kabiarreko pintxo bat. Gaur ze prestatu behar dut. Bueno, orain ateratzen egeana da bitxisua bat. Bitxisua? Bitxisua. Ez dut sekula entzun, barkatu baino, zer da hori? Gure porru salda, betiko porru salda. Hori gustatzen zit. Bai? Baina esne pixkatekin eta pasata pure bat egina, ez? Krema bat. Gero, jarriko diogu, fuarekin egindako krema bat. Hori gustatzen zait. Eta bukatzeko kabiar puntxu bat. Baina ba. Azpian dijoa, bitxisua, krematxua hola, eta porru zapore handiakin. Gero, fuarekin egindako krema. Krema. Fua eta gazta. Fua eta gazta. Bai, jengibre pixka bat, piperra. Orduan, fua. Hori dekosteko da, hori dena egiten, prestatzen. Ezu, dena simplia dek. Simple ez da, simple. Nik etxean ezin dut horrelako hauzik egin, Bai, model jartzen baiz, bai. Bai, ni patoso xamarra nuk. Eta hau kabiarra, hau duk izugarri, ez di sekula probatu hau. Hau da kabiar famatu hoi, euskal kabiar hori. Euskal kabiarra. Bai. Gainean jarriko diogu kabiar puntxu hori, ez? Azkenean, kabiarrako eki behar du garrantzitsua, kabiarra izan behar du garrantzitsuna, eta jarri behar dizkiogu gauza ez oso fuertiak, ez? Bera fuertea delako. Hori da, Sapore fuertea delako. Bai. Gazia da eta bere tekstura ere nabarmena izan behar du, orduan... Hauxe da, momentu niretzat gogorrena. Zailana, ez zaidana ezer gustatzen. Beste belar fresko puntu batzuk jarriko dugu. Ondo dantziok belar hauek. Hauek ere zaporea edo da itxura, politia geratzeko. Zaporea eta itxura, bi gauza. Ze belarra duk hau? Hau da perifollo. Anis puntu bat daukala. Niri gustatuko zen, niri patxaran asko gustatzen zen eta. Ondo bat. Benetan, nola zen izena? Perifollo. Perifollo. Hor txutziko dugu. Probatu imar dut. Bale ba? Paul. Nondik hasi behar dut? Dena orokorrean hartu behar da? Bai, dena. Bai, nastu eta jan. Nastu eta jan. Hori da. Haupa, Paul. Honegin. Hau Frantzian esango lukete, Château de Vie de Trop. Eta goizutan, akojonantea. Ibai jakin. Akojonantea zeo, oso ona zeo. Baina honek niri beste gauza bat eskatzen zeak. Honek ze daria. Ze daria hartuko genuke honekin. Egokiena, ze izango da? Txuri bat. Txuri bat. Ezan dedike txampaina, txuri gozo bat, o txakolin bat ez oso gazilla. Txakolina eskatuko diot. Zuker hartuko zu nerekin txakolina bat? Hartu da, venga. Itzia! Prestatu bi txakolina! Ozen Paul txakolina, zera, impresionante. Postenak. Akojonantia. Satua, Chatrino, Vitre. Kristona. Bueno, ana, prest dugu hemen, eta... Ara! Josean! Iritsi zara bengo, zatoz! Ai, pena merezi izan dudik, Bai, bueno, zatoz barrura, hemen ja, zuk eskatutako guztia, hemen txedago prest, Haudek, hau, Pasa, zer moduz, ondo? Bueno, eta horrein Mikel falta zaigu. Mikel, non zaude? Bai, hemen Ara, begira, hemen, Mikel. Epa, kaixo! Mikel, Josean. Epa, Josean, zu Oliver izango zea? Izarde patxetan edo, baina pena merezi. Bale. Malkoakin etorri naiz, malkoak eta Bueno, izardiakin. ze prestatu behar diguzu, Josean? Ilarrak, nola ez? Bueno, hau dira... Hori beti horrela izan. Malkoak. Tipol pixka jarriko dugu. Mira, txa. Bueno, hemen, gordinak jarriko dugu, Oso ondo. Hemen, olio pixka bat, pixka gehiago, olio ona, bida, ze kolorea. Virgen extra. Ona. Ez. Sukaldean beti olio ona. Nahi alde pixka mugitzea da. Eta pixka bajugoa. Bajugoa, ba. Hau da, goxo behar, bajugoa. Beste bat. Bajugoa, erretzen nahi data. Bai. Zer dugu? Hemen, zer dugu. Bida, hau ateratzen dugu jarratikan. Jarran azaletikan. Honek iten du, loritu. Osea, hau zuritu ondoren, hilarrak zuritu ondoren, kanpokaldeko horrekin krema hori egiten duzu. Hau pixka jetxi, Jetxi, hau. Bai, jetxi, gehiago. Zubeti presak agintzen. Ez, hau du, katxarro da. Top system sobron. Josean, kriston ingarra daka. Erki. Maitasun pixkatik egin Vale, ni maitasun asko. Ui, vale. Beti hau dantzari biltzea bezala. Vale, ulajo. Bai, guaintze, jarriko dugu patata pixka bat. Venga, patata. Ja, frigituta aldez aurretik, ez da? Nola erakutsi lehen, bai, hemen patata gordina eta hau pixka frigituta. Patata gordina da, eta hor, osea que, esan behar dugu,
Aldez aurretik, frigitutako patata pusketak botatzen dituzula. Ze pasatzen, patata, nahi bali bada bota, eta ez bali bada ez bota. Oain? Esparrago bizo bat? De Navarra espárrago, kala behar dik. Naparrako espárrago. Ondo. Beti ingurukoa, aldarreko laundu, Eta hemen gure produkto izarra hemen dugu. Ilarra. Bikatza duzkela. Ez, gaziak. Ni gozoaz ezkat. Bueno. Bai, Zu nire zeitu malkoak egiten, gaziak. nik probatu nahi dut auta. Hori salda? Salda. Hau da albidoia. Azalekin, a ber. Azalekin salda egin duzu. Eta loritzeko. Hor gainean bota behar dugu? Bai. Dana? A ber, hombre, suave. Noiz pete zerbait egin bat zen non. Bueno, saiatu da. Bai. Ilar batzu aletizki. Bueno, oso ondo. Bia. Ojo, xar, hau du delikatese. Oso ondo. Hor badaukagu hori. Bai, zer delikatese, zuekin egotea, hemen. Bien motek, itxeko, bien motek. Amar puntu. Eutxi horreri. Eta orain hilarra. Orain hilarrak, malkoak, berez, horrela, zuzen gainera. Kariñokin hola, jak bota, hori de Josea. Baki, ez di kontatuko, osea, asier ezik izango. Ilarra berez zetorrek Parisetik edan. Bai, Frantzitik. Aipatu zen duen aurrekoa, bai, Frantzitik. Eta da, produkto de príncipes y princesas. Akudetzako aproposazioa. Ze falta zaigu orain? Eta guain, ingo diogu, basatxerri. Azken ikutua. Gure, basatxerri. Hau de, arroxak Emango, aldiak bat bai, la rosa petalo. Bai, gozoa jarri diz, Bai, oso do. Bai, ona, Goxo. Eta guen, hau nola egiten duzu? Guen ingo digu, gatza bota ordez, basatxerri. Hori esan hona, esken hori gasi puntu daka, Basatxerri. Hau nik eramango dut. Bagoazen, venga, artista. Venga. Hau de suertea. Bai, impresionante, Josean. Impresionante. Hau saia, Josean. Bueno, Josean, bagode, orain ja besterik ez du egin behar, ezik eta platerean jarri, ezta? Noski. Oso ondo. Produktua, platerean, baino, baratzatik, platerera. Hemengo inguruko baratzetatik, ezta? Noski. Guk dastatuko dugu lehenbizi, eta gero ja, gure publikoarekin, dastatzera emango dugu. Bueno. Bai? Bai, oso da. Ostakit labrimas deno zer de baino, ni neune hasiko nune harrez. Aizu eta honekin ze, txakolinar do txuria, Josean zerkin? Txakolinar, perfecto. Otzotza, ez da, perfecto. Otzotza ez, Guazen publikoari batea. Hartu guriatxo batzuk, jendeak hartzeko, da gukere bai. Eta guen dizingo dut. Zu erlajatu pixka bat. Zuka lan egin dezu eta guazen, Mikel. Urbildo horrekalde. Txakolinak harri mesedez, Josean, ez bazezu importa. Torri. Vale. Oh, molto bene! Mejore che la pizza d'Italia! Playing a new game, laughing and running, hey, skipping and jumping in the misty morning fog with our hearts thumping and you. Kaixo, zertuko dugu? Bi txuri, ez da? Bai, bi txuri. Fresko bat. Bai, oso ongi. Aizu, hemen gastropotean jende asko etortzen da ustegunero? Bai. Normalean fijoak etortzen dira, eta gero... Fijoak, Bai, eta tematikoak egiten dian ez. Tematikoak izaten dira? Amigo. Eta gaurkoan zein da? Baitare, ongi zeo. Gaur ikusten ez zuek zatela tematikoak. Ara, kienek gai? Dios! Jode! Aizu, eta jende gaztea edo heldua etortzen da gehiena? Ganetatik. Eta batez ere atzerritarrak. Batez ere atzerritarrak, Asko. Erasmuseko bat. Jendek zeskatzen du gehiena, horrelako kroketa, horrelako bat. Batez ere bebiak, gaurkoako bebiak. Bai. Aizu, eskerrik asko, lanen usten zaituztegu, ze ikusten dugunez topera zaudete. Bueno, zuri, guapa. Aizu, probatu beharko bai, hau probatu beharko dugu. Ikusi solo milua. Baina, honekin ja, falduta jongo zera etxera. Bai, horrelako nik lau beharkiot. Kroketa boletuz, hori da, ontxo bezalakoa. Onjo, claro. Hau zeok, impresionante, kristo da zeok. Nesto dira. Bueno. Ez izan barra diok, Bai. Bueno, utzi lasai. Ez ez importa, ez da, txiko. Gero, utzi hemen, gero igual etorriko naizta. Taper batean eramaten nahi duzu?
Mikel, mesedez. Nire, taperra baian duzu, ez? Ez. Venga, ba, bueno. Koxuatzen, Bueno, eskerrik asko. Aia, berarte. Guazen aruntza bez ikusten dugun. Hain musika zenen kangiente, to. Hoiz esan gamba, beltza. Zentzu dia? Txurro eta maia. Osatzen konkistadoren aterata. Bai. Txon. Bai. Arratxa, leon da, Maia guapísima. Hormada, zela de llegue. Favores, Mikel. Famatu horiek beti parrandan, ez dakit nola egiten duten. Edaten zoze hartzen. Bueno, edaten. Nolatan hemen gastropotean. Bueno, ja, uda bueltan dator eta ja urtzeko eta hola, poteo bat eta... Askotan etortzen alzate zueko nea. Bueno, saiatzen gea. Bai. Saiatzen Ni gea. baten etorri nintzen, gero musika zuzenian dauta hola. Zuzenean, hori entzun du. Eta oso politxa da, leku politxa, hori bai gero alde sarrera, eta gero alde sarretik bataplan, edo bueno, beste... Nola bizi diren hauek, Hori ja pintxopotea baino zerbait gehiago. Luzatzea da, joe, ni bizkaitxarra naz. Gaztia dia hauek. Hartzeko, bizka luzatu pila, beste. Bueno, ni ere bizkaitarra naiz, baina. Bai, Guk ere egin dezakegu gero hori, alde zarra, bataplan, Bueno, Mikel Pote gu lanean gaude. Gogoratzen dizut, Bueno, eta zer moduz lanean eta ari zarete, o? Ondo, oin gutaran bukau dugu, ja. Gaina partian, bukau dugu, ja. Eta ni ontsen nabil, udarean daula musika jartzen, gaztean lanean, DJ moduan. Gaztean azte burutan bi positif, eta hori, herrixetan da musika jartzen topera. Tope lanen. Bueno, Maia, eta zu, zertan zabiltza orain? Bueno, ni orain beste lan batekin nabil, eta bueno, nutrizioko lan batekin nabil. Nutrizioko, hori ongi etorriko zein Bai, pintxopotea eta gero, itzengo dugu, eta... Oso, osake, pozik eta ondo. Bueno. Baina hobekio bizi dira horiek, hasi. Bai. Bueno, ikusten dut hemen gastropotea tope da bila. Bai, jende mordu da, Aizue, pintxo bat jango aldego hasi, nire setuta guazen, gustatzen alzaizu, bai, bakarrik ez. Begiranan, Kenji, leheno gaur goizean egin dute itzordua berarekin, eta guazen pixkat japoniarra, sushi pixka jatea, bai. Guazen hemendik. Egin gustatzen baino probatuko. Bai. A ver, zein nahiago dezu, begira, atletikeko sushia, betiseko sushia... Nik hau probatuko dugu. Nik hau. Bueno, hala, venga. Azuk atletikeko bazta? Ez, bueno, nik nola, honek ez ditu denak jango, badakit. Denak jango dituzu, seguru zaude? Baiet, nik gozetutan nahuela, goizutarra naiz. Bueno. Oso ona, Zeharra, Hau oso ona dago. Ondo, bai. Muy rico, very good. Oso ona. Japonesez nola da? Goxo. Oso zaila da. Bai, Venga, japonesez. neste Goxo. txintxin. El ambiente. Kriston fiesta antolatu behar dut, food truck batean hor, eta zer iruditzen zaizu hasier, DJ bezala agian... Txurru, bai. Bai, baino, eta gero, eta pintxoak zeinek egingo ditu, Mikel? Badu lagun bat nik, sukaldari oso ona, deituko diot. Denetan, jazta, txorru DJ eta nire laguna sukaldaria. Bueno, deituko diot baiala. Bai, diozu berehala, bai. Hoxe? Ea zer esaten didan. Bueno, guazen aruntza, bai. Txoin, bai. Bueno, segi, bai. Ezu. Guazen. Bai, Xabi, etorri, parrandara jo mardu. Mikel, begira, Amaia ja hemen dugu. Kaixo, Mikel. Xabi prest, bere laguntzaile ere prest, beraz. Bai. Mesedez, bidean galdu zaigu txurru. Beraz, joan zaitez bere bila. Nere kontu. Eta jarri zazu zer dekoratu edo. Diskoteka. Hoixengo di, diskoteka da zen nere Oso ondo, kontu. bueno, erki. Bueno, Xabi, bai, ze egin behar diguzu oraingoan? Bueno, egin behar dugu, azkenengo Gipuzkoako txapelketan, presentatu genuen, bakaiu pintxo lehiaketan, presentatu genuen pintxua. Bai? Eta da, hasieran tipula badaka, prekituta dagona, eta gero vaporien inda, ordu eta 10 minututa dola. Gero jartzen dugu mutur pixkat, muturrak, gero jartzen dugu kokotxa bat, orain egin behar duguna dela, kokotxa egin, saltxan pixetingo dugu, eta gero, haren gainean botatzen dugu bi saltxa, bata zainzurina, hauxe? Eta gero beste saltxa bat dela, barazkikin egindakoa, eta daka muturren salda pixkat, piperrak... Muturrak zedena dira? Muturrak dira txekorranak. Txekorranak, Bueno, oso. Eta gero, bukatzen dugu, bi saltxa horiek botatzen dugu, eta gero bukatzen dugu, jartzen dugu tipula prekitxu pixkat, gainean. Zer da? Hoi da alga bat. Bai.
Hori ere bai dekorazio moduan. Ez, jateko da, bai, oso goxua da. Hau jan egiten da, bai. Japonian jatetxetan eta askotan agertzen da, olako... Bai, gero ez da gehiago, olako gauza gero ez da gehiago, baina esatu dute oso osasungarriak diala, eta gero ez da gehiago ahi dia jaten, orduan? Bueno, ederki. Saiaia badator, Bai. Baina hor bakizu pixan mugitzea saltza bai. Bueno, hemen lau pertsona gaude eta justu gaude hemen, Beira, buelta emateko ere, baimena eskatu behar da hemen, buelta emateko, Bestela, elkarri jokengo dio. Ondo. Bueno, hau berez horrela mugitu behar da, ezta? Oida, pixate ligatuta jarraitzeko, Aha. Aizu, beraz esan duzu, Gipuzkoako txapelketan bigarren Bigarrena saia lortu dugu eta oso pozik. Bueno, hombre, oso pozik zaitik. Pozik egoteko moduan. Jendea nivel oso handia dago, bai. Eta holakotan saria teatzea oso saia izatea. Bueno, eta aratz orain, zure jatetxe orain tope-topean dago, Ondo dira, ondo lan egiten duzu eta gerozta denon ahotan dagoen sukaldea da eta jatetxea da. Bai, bueno, gu betetiko sukaldea egiten dugu, eta dakazu jatea, bai, hogeita arteko bat, dakazu jatea, datorko mutu bat, txureta, besuik bat, denetatik, ematen dugu. Ja, eta oso. Eta ja bazkagu guztiak ikusi dituzue, azkenean saltza horiek eta saltzaz, dana zentzurinen saltzak, oain ja temora bukatzen nahi da, baina ono dago etxerik egiteko zetikan. Zu zentzuria egiten dituzunean, txuritu egiten dezuna, eta atzeko parteak egiten dezunanekin, hori guztiarekin dago egitea. Gero patata bota, tipula, baratxuri pare bat, eta... Oso ondo. Eta beste. Ez da ikasten ditugu, Amaia, zu galakorik egiten alduzu etxean, edo saiatu? Ez, olako lanakin ez. Nik erresagoak egiten ditutaz. Bueno, baina egiten dituz hori da importante. Zer egiten den. Oso ondo. Bueno, gaur bintzat ikasten dugu. Primera. Bueno, bari uste dia prest dakagula dana. Vale, orduan? Basunean juten gara, eta ja, prestatzen dugu. Ja, besterik ez duen behar, ja. Horra jetxi, eta jendeari eskaintzeko, montatu, eta... Etxeko lana ja eginak ekarri ditugu, osea que... Oso ondo, primeran. Hala ba, guazen bera. Bueno, Xabi, hemen dena prest du... Iritsi gara ba. Ara, diskoteka eta txurruk ekarri dut. Bueno, oso ondo, agertu zarete azkenean, bueno, ba... Ordua zan, Venga, musika tope jarri. Venga, sartu zaitez hor barruan eta... Que guai. Eta hori non jarriko duzu, Mikel? Zu hasi, venga, ba. Ederki. Bueno, Xabi, guazen gurera hori da, beraz, hemen baitugu ja produktu guztiak, eta plateretan jartza besterik ez dugu inbehar, ezta? Bueno, ba, zuen lagunden behar zuen pixat, Bai, noske. Orduan, esan? Zuk hasiko zera tipula jartzen, platerean, bakoitza, tipul pixat. Bale. Gero berari emango jozu, eta bera mutur pixat jarriko dugu. Bale, oso ondo. Platerian jarriko ditut muturrak. Bale, oso ondo. Bale, zenbat pusketa? Hola xe garki, da pixkat, hola. Pixkat, horrela bi, ezta? Bale, oso ondo. Hau egin zain, berdin da, zula zain, jarraitu. Bueno, Mikel, begira, bagauza tengo dugu. Horrela geratu bolarekin, Eta zuk egingo duzu... Venga, ba, gero xe, bai, venga, oso ondo. Bueno, ederki, ba, ja, prest dugu, ezta? Ja, está, prest dago, Bueno, komenigarria da, txuritikan marroia jutea jaten. Hori, zuek, adi, Txuritikan, Txuritik hasi eta gorrira, Jate, Juan, oso ondo. Eta ze daria gomeni da honentzat, Xabi? Ura kenduta, beste da zelo da. Beste oso. Sagordo bat, Ordu nongi moldatuko gara. Bueno, oso ondo, orain guz, festa giroan banatuko ditugu hauek, eta besterik ez zaigu falta, Xabi, benetan eskerrak etortzaagatik. Eskerrik asko. Mila esker. Emaio keurra! Amaia! Bai, Amaia! Musika Zu gurekin ere hemen egongo zara, jaigiroan, eta esan bezala, mila esker, eta guazen banatzea jende, venga! Bela utzi, eta bai, guazen jende banatzea. Bai, lasai, bueno, etorni balde behar. Pintxopote, nan, glu, glu. Pasatu dugun, Oso ongi. Lehenengo bidaia honetan, Donostian, Maravilla. Bueno, pintxo bat okeratzekotan ezin da. Ezin da, denak oso ona. Ez dakit. Aizu, eta beste gauza, urrungo astean norago. Begira, nik uste datorren ustean, badaki. Nora? Mundakara joango gara. Mundaka, surf, neska, guapa, mutil, guapa, zera. Zote! Dantzatuko du bizka, bai, begira, Amaia geratu zaigu hemen. Guazen horrekin dantzatzea, venga, guazen!